nire eta lehenbiziko euskera da. Euskera ematen dio herri bateri benortasuna. Igual da, euskera, espainola, frantzesa, alemana. Alemana giltzen baiozu izkuntza, ze giltzen da. Euskerie esile apurtu. Euskerie dago zerik ederrena, da moten dozkuna zer garien. Gure nortasune, euskeriek emoten dozku. Euskeriek. Nungo esazu? Ba, angoa, euskaldunai. Bueno, ba, euskaldunai. Ni naiz lotzatu inoz, eh? Kontzintzi hartu nunean, ni euskaldun entzatu guztia, eta esan baina, zer da, jo, ni... Jo, nire ama euskaz bagi, nire aitake ba, baina ez diatea katsi, hau ez da posible, ikasi mea, eta hor da zintzen.